Beren forma ez formalak zabaltzen zituzten nolabait esateko, eskoneraztunak albora utziz, erregalia, bankete eta estei bidaiei oko eginez, Pilarrek eta biek egin zuten bezala. Uste zuten horrela eginez, ihes egin ahal izango ziotela, gorroto zuten eta gurasoak doakabe egin zituen instituzioari. Oker zeuden, eta berandu baino lehen konturatzen ziren. Hala ere, lebre sentitzen zirelako itxura egiten jarraitzen zuten, eta beren buruekin izan ezik, alegia, salbo eta bikotekideek batak besteari, gainerako ia guztia zuten transinitzen. Beren askatasun faltsuaren zaintzaile arretatzu, elkarrekiko konpromisoa alboratzen zuten, eta duintasunaren zentzu erratuak, dorpezia afektiboak, ustezko egiatasunak, arrunta etzen oro zurikeria burbesa jotzea alegia, ezin du egiten zituzten elkarbizitzari zentzua emanez, sostengatuko zukeen keinu txikiena egiteko. Denbora batetik ona, irudipena du Pilarrek aita desafiatu izana leporatzen diola. Besteak beste, klinikako kaperan egin zuten ezkontza modukoarekin. Betiko lagunengandik eskuineko umetsatsuak zirelako aldendu izana. Azken finean, bizimodu konbentzional eta burgez haienarengandik ez oso urruneko bat egiten amaitzeko. No necesitaban alforjas para ese viaje.